Vale, hasiko gara orduan. Bai, ez? Bueno, arratsaldeon lagunak eta ongi etorriak denok gure solasaldi honetara. Eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik. Eskerrik asko etxetik edo auskalo nondik parte hartzen ari zareten guztioi eta oso bereziki eskerrik asko bereziki esan dudan bezala gurekin ditugun hizlariei guretzako privilegio da zuekin kontatu ahal izatea. Bueno, garrantzi handiko gaia da gaurkoan jarraituko duguna. Migratzaileak eta errefuxiatuak Europak azken garaiotan aurre egin behar izan dion krisi humanitarioaren protagonista ez bolondresak dira, eta asko gerretatik ihesean iristen dira Europara, Siria, Afganistan edo Libiatik, eta beste asko gero eta gehiago ihesean datoz ere, baina ez gerratetatik, baizik eta euren biziraupena arriskuan jartzen duten gozete eta hondamendi klimatikoetatik. Eta hemen azpimarra bat egin nahi dut, azken garaiotan gero eta maizago entzuten ari garelako batetik migratzaileak, ez, ekonomikoak suposatzen da, eta gero bestetik derrigortuak edo eta errefuxiatuak, ez, gerren ondorioz ihesi behar izan dutenak, eta bi hauek, ez, migratzaileak eta migratzaile derrigortuak desberdintzen dituzten diskurtsoak entzuten ari gara esatenen bezala. Nolabait, bueno, gerrengatik ihesi datozenei harrera eta aterpea ematea justifikatuta balego bezala, dagoen bezala noski, baino bai migratzaile ekonomikoekiko horrela ditzen dituzte kontraposizioan. Eta uste dut, estereotipo horri aurre egin behar zaiola, nagusiki beren sorlekuak eta komunitate naturalak usteko motivazioak desberdinak izan daitezkelako, jakinak, inork ez du zalantzan jarriko gerragatik migratu behar duena migratzaile behartua denik, baina ez alda ere migratzaile derrigortua mugitu ezean gozez hilko dena bizitzeko eta pertsona bezala garatzeko aukerarik ez daukana, edo eta adibidez aldaketa klimatikoagatik bere jaioterrian bizitzeko baliabide naturalik aurkitzen ez duena. Ez aldira denak, azken finean, denak migratzaile derrigortuak, ez? Denok egoera horretan egonda gauza bera egingo genukela ez ziur bagaudenean. Eta ez aldute pertsona horiek guztiek gure elkartasuna eta tratu duina merezi. Gu behintzat baiezkoan gaude, pentsatzen dugulako migratzeko eskubidea giza eskubidea dela, hori dela abiapuntua, eta pertsona orok eskubidea duela bere bizitza baldintza duinetan garatzeko, eta ondorioz baldintza horiek zorritxarrez ezinezkoak diren lekuetatik alde egin eta posibleak izateko aukera dagoen tokitara mugitzeko. Eta herri askotakoek eta bereziki euskaldunok horrela egin dugu mendetan zehar, mugaren alde batera edo bestera mugitzen ginen momentuko gerrak edo egoera ekonomikoen arabera historikoki, askotan Ameriketara jo behar izan dugu, Australiara, eta ez orain dela inbeste denbora, eta oraintxe bertan gure gazte asko ezote dira Euskal Herritik alde egiteko beharren aurkitzen etxean topatzen ez dituzten oportunitateen bila. Guk uste dugu esan bezala migratzeko eskubidea giza eskubidea dela, baino ematen duenez Komisio Europarraren ustea ez da hori, eta begiratu bestela berriki aurkeztu duen migrazio eta asilo ituna. Azpimarra handiagoa egiten du migratzaileen deportazio gastuak estaltzeko estatuen eskubidean harrera eskema batean baino, paradogiko bada ere. Estatuei harrera kuotak ezarri baino, deportatu kuota baten gastuak estaltzeko aukera ematen die. Eta gainera, horretaz gainera, ez du inongo proposamenik egin Dublingo konbenioa aldatzeko, eta ondorioz, migratzaileek jarraitu beharko dute beren asilo eskaerak Europar Batasunera iritsi diren lehenengo estatuan tramitatzen, eta horrela, Batasunaren kanpo mugitako Lesbos, Kios, Lampedusa eta orain Kanariak hotspot sistema ditoragarria betikoratuko dute, ez? I must say that during our work as MEPs, we have visited several camps and hotspots, as for example, Moria and Karatepe in Lesbos last September and Gran Canaria in December. And we have witnessed the reality that refugees and migrants are living in these places where the European Union is neglecting solidarity and focusing
in pushbacks and refoulements. As you know, we belong as members of the parliament to the left GUE-NGL parliamentary group and have shown a strong criticism very clearly have made a stand against the migration and asylum proposal delivered by the Commission. We have not limited ourselves to a basic confrontation stance. We have delivered a counter proposal to the Commission that stands for bringing to an end the Dublin scheme and make available safe humanitarian paths to different member states, so we can close down all the Moria-style camps, the setting up of a European search and rescue service and the end of the pushback policy, a new asylum seeker or migrant relocation binding mechanism across all the member states without exception, and finally, a powerful European investment scheme to make possible social development in the countries migrants have fled from. Hau da, Europako Parlamentuan defendatzen ari garena, baina gaurkoan errealitatera jeisteko ariketa bat egin nahi izan dugu zuekin, krisi humanitario hau egunerokoan bizitzen ari zaretenekin konpartitzeko. Kazetariak, irakasleak, giza eskubideen aktivistak, azken finean zuek guztiak ari zaretelako egoera guztia on the ground, esaten den bezala salatzen, ezagutzera ematen eta konpontzen ez den bitartean elkartasuna praktikara eramaten. Nik uste motiboak badaudela harro egoteko Euskal Herria harrera herri izateaz eta zuek zentzu horretan horren erakusle garrantzitsua zarete. Eta bueno, gure panelistekin hasiko gara, eta ikusten ari naizenez, Ane dagoeneko gurekin daukagu, eta beraz berari emango diot lehenengo hitza. Dakizuenez, Ane Irazabal kazetaria da, hainbat komunikabiderentzat egiten du lan, eta nazioarteko hainbat gairen lekuko izan da, Udaberri arabiarretatik hasi, Italiako politikaren goraberetara, baina erreferentzialtasuna handia irabazi du baita ere errefuxiatu eta migratzaileek pairatzen dituzten politika lotsagarrien ondorioak bertara kontatuz. Hainbat sari jaso ditu kazetaritza lanengatik eta 2019an Aulat Hesiak gainditu dokumentala zuzendu zuen eta dokumental honengatik Eurobask saria jaso zuen. Ane, zurea da hitza. Ane, ez zaizu entzuten? Bai, rapestu behar zuena. Bai, astu egin zaite audioa piztea. Ez esaten ari nintzen, barkatzeko atzerapena, arazo bat izan dugula internetekin hemen etxean, eta, azkenean lortu dut konektatzea. Nik ikusten dudana da, azken urteetan errefuxiatuen dramak pixka bat atentzio mediatikoaren ikuspuntutik beherakada bat sufritu duela, ez? Eta nik uste dut alde batetik dela drama kronifikatu egin delako, hau da, ez ditugulako dagoeneko ikusten agian 2015an eta 2016an iristen zitzaizkigun irudi ikusgarri horiek, hau da, milaka eta milaka pertsona Egeo itxasua gurutzatu eta Greziako uhartetara iristen, edo adibidez Mediterraneo itxasoko iritsierak ere pixka bat jaitsi dira aurreko urteekin konparatuz, baina aldi berean nik uste dut gure rola kazetarien ikuspuntutik edo baita ekintzaileen eta giza eskubideen aldeko erakundeen ikuspuntutik inoiz baino garrantzitsuagoa dela drama edo krisi hori kronifikatu egin delako eta ikusezina bihurtu delako hein handi batean, ez? Ikusten ari garena da, adibidez, Balkanetako ibilbidean, Greziatik hasi, Serbia eta orain agian JAP edo puntu enbutu garrantzitsua bilatu den Bosnian, milaka eta milaka pertsona daudela harrapatuta. Eta pertsona horien egoera gero eta okerragoa dela, ez delako bakarrik neguari aurre egiteko funtsezko gauzak falta zaizkiela, ez da, pertsona horiek ez dakite ze aukera dituzten Europako Batasunera iristeko, desinformazio izugarria dago.
Orduan, ez da bakarrik egoerari aurre egiteko neguko zapatak edo berokiak behar dituztera, baizik eta behar dituztena dira aholkulari legalak, jakiteko ze egoeretan dauden eta ze aukera dituzten Europako Batasunera sartzeko, ez? Eta orduan, puntu ahaztu hauek, bai Grezian, Serbian, Albanian ere ikusten ari gara gero eta gehiago, Bosnian, sortu dutena da, agian gure perspektibatik edo ikuslearen edo entzulearen ikuspuntutik pentsatzea dagoeneko ez daudela ieslariak Europako Batasuna sartzen saiatzen direnak, ez? Edo ez direla lehen ziren bezain beste, edo agian ez direla lehen ikusten genituen familiak, direla agian bakarrik bidaiatzen duten gazteak, ez? Eta 2015-tik aurrera Europako Batasunak oso estrategia zuzena abiarazi zuen Europara babes bila etortzen ziren pertsonak bi kategoria nagusitan banatzeko, hau da, errefuxiatuak alde batetik eta migratzaile ekonomikoak beste alde batetik. Orduan, bi kategoria handi hauetan deskribatzeko estrategia horrek utzi ditu pertsona asko kanpoan. Nolabait, galdetzen dieten lehen galdera delako, hau da, zu nondik zatoz eta zertara zatoz, ez? Eta orduan, errefuxiatuen estereotipoan sartzen ez diren individuo guztiak babes minimo batetik kanpo geratzen dira. Hau ikusi dugu asko Italian azken 4 urtetan, hau da, Italiak hainbat aldiz gobernuak aldatu dituelako eta azken 2 urtetan Matteo Salvini ultraeskuindarra barne ministro izan zelako, migrazio eta asilo politikak aldatu zituen eta askoz ere gehiago zorroztu zituen nolabait asilo eskatzen zutenei edo Mediterraneoa gurutzatzen zutenei zailtasunak jartzeko gero babes humanitarioa lortzerako orduan. Italiak badauka kriterio bat dena babes humanitarioarena. Ez daukazu zertan errefuxiatu baten katalogazioan sartu behar babes minimo bat lortzeko, ez? Eta hori azken urtetan desagertu eginda, orain saiatzen ari dira berriz ere nolabait sartzen eta berriz ere harrera politika lehen zegoen bezala martxan hartzen, baina nik daukan sentsazioa Italiatik hitz eginda da, azken urteetan ikusi dugun nolabait iritsiera edo migratzaileen edo asilo eskatzaileen egoera hasiera besterik ez dela. Hau da, Europak datozen hamarkadetan izango duen erronkarik nagusiena izango dela asilo politika berri bat hezur mamitzea. Ze guk adibidez hemen Italian ikusten duguna oraintxe bertan da, iristen diren asilo eskatzaileen eta ieslarien 90% Saheletik datozela. Eta gehienek erantzuten diete larrialdi klimatiko bati. Hau da, haiek agian ez dira kontziente ies egiten dutela krisi klimatiko baten ondorioz sortu diren gatazka politikoetatik, baina atzean badago transfondo hori, ez? Eta nik uste dut datozen urteetan gero eta gehiago ikusiko dugula, ez bakarrik udaberri arabiarrak ekarri dituen gatazketatik ies egiten dituzten errefuxiatuak, baizik eta larrialdi klimatikoak eragindako gatazketatik edo katastrofe naturaletatik, hondamendi naturaletatik ies egiten dituztenak. Eta orduan ikuspuntu horretatik demografikoki aldaketa handia ikusten ari gara iristen diren pertsonen perfiletan. Asko eta asko adibidez datoz Bangladesetik eta Pakistanetik. Bangladesh eta Pakistan dira 17 eta 25 urte bitarteko gazteria batean migratzaile gehien dituen herrialdeak, hau da, gazte gehien alde egiten duten herrialdeak. Eta bat egiten du fenomeno horrek, bi herrialde horiek azken urtetan pairatu dituzten hondamendi naturalekin, hau da, eurite izugarriak, uzten eta lurren galerak. Eta orduan sentsazioa daukat, Europa ez bada gai izan azken 4 urtetan iritsi diren pertsona horiei erantzun bat emateko, pixkat pilak jarri behar dituela, erronka berriak izango dituelako etorkizunera begira.
eta ikusten ari garena, eta tokian dauden beste islariek ere argi azalduko dute, baina ikusten ari garena da izugarrizko uztasuna eta Europak bidali nahi duen mezu bakarra dela ez arete ongi etorriak. Zaigu axola zein den arrazoia, ez daigu axola zergatik etorri zareten, zergatik ies egin duzuen, ez dugu jakin nahi, ez? Ez zarete ongi etorriak. Eta orduan, pixkat tristura hori da, ez gabiltzala ikusten, perspektiba intergenerazional bat, fenomeno honi ganoraz eta heldutasunez aurre egiteko. Oso ondo, Ane, eskerrik asko zure hitzengatik, sarrera ona izan da, gaian sartzeko, eta segituan Iñaki Agirreri pasako diogu hitza. Iñaki kazetaria da ere, komunikabide ezberdinetarako egiten du lan, eta pasa den urtean Berria egunkarian Moriako erretratuak bideo sorta zuzendu du eta aurkeztu zigun. Moriako kanpalekuan jasotako 5 migratzaileren lekukotzak bilduta. Momentu honetan, Kroaziaren eta Bosniaren arteko mugan errefuxiatuek bizi duten egoera bertatik bertara kontatzen ari zaigu egunkaritik. Iñaki, nahi duzunean, zurea da hitza. Kaixo, atxaldeon guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik ere bai. Esan duzun bezala, nik bi errealitate hauek ezagutu ditute azken hilabeteotan, bata Geo-itsasoan, Lesbosetik, eta bestea, Balkanetan hemen, azken hilabetean zehar egon naiz, Kroazia eta Bosnia arteko muga horretan. Eta, esan dezakedana da, bi errealitate horiek, ezberdinak izan ere, eta bakoitzak bere ezaugarri propioak izan ere, bietan gauza bera topatu dut, harresi argi eta garbi bat, eta, biolentzia oso gogorrarekin mantentzen den harresi bat. Geo-itsasoan denok ikusi dugu azken urtean zer gertatu den, itsasoko pushbackekin, nola bueltarazten dituzten Turkiako uretara, baita Europan daudenean, edo eta inkluso irlak zapaldu dituztenean ere, nola sartzen dituzten berriro ontzi puzgarrietan eta hor uste dituzten itsasoan oraizean. Hori, ez da bakarria nazioarteko legearen urraketa bat, baita pertsona migratzaileen bizitzeko eskubidearen aurkako eraso garbi bat bada ere. Eta, nahi hasteko horrekin txokatu dian gauza nagusienetakoa da, zelako impunitatearekin egiten duten, ezta? Ze denok dakigu zer gertatzen ari den hor, urtebete daramate hau egiten astero gertatzen da, eta hemen ez da zer aldatzen. Eta, Kroazia eta Bosnia arteko muga honetan ikusi duana berdina da. Hor ez dago itsasorik, baina muga hori gurutzatzen duten pertsonek, mendiak, basoak, ibaia gurutzatu behar dituzte, baita neguan ere. Izkutuan egin behar dutez, poliziak topatzen baitu akabo. Eta, noski itzuera, Bosniara, modu ilegalean, eta ez hori bakarrik, ziurrenik, kasu gehienetan, baita ere jipoituak izango dira, torturatuak, eta, dazkaten ondasunak lapurtu ingo dizkiete, hainbat GKek eta erakundek jada frogatu duten bezala. Eta bi kasuetan ikusten deguna azkenean, nik ikusi gona impunitatea erabatekoa dela. Eta eskubide urraketa hauek ez direla puntualak. Hau da, zerbait sistematikoa da, atzean erabaki bat dago, erabaki hori eta agindu bat, eta agindu hori eman duenak izen eta bizena dazka. Eta egun dugun Europa hori da, nolabaiteko gotorleku bat, Europa gotorleku aipatzen da, ezta? Eta iruditzen zait, gainera, gotorleku horrek bi ezaugarri oso, funtsezko ezaugarri garbi batzuk dituela, batetik, aipatu berri dudana, mugako herrialdeek burutzen duten violentzia hori, baina baita ere nola ez, barneko herrialdeek eskaintzen dakaten inmobilismo edo isiltasun konplize hau. Azken finean, behaiek dira egoera hola mantentzearen interesik nagusiena dakatenak. Baina, zuk Fernandok eta Anek ere aipatu duen bezala, argi dagoena da honek ezin duela iraun. Ze, ez dago arrazoi pentsatzeko,
momentuetan Europara doazen fluxu migratorioek berak ingo dutenik etorkizunean. Batetikan hori, larrialdi klimatikoa aipatu duzu eta bere ondorioak, bestalde ere bai, pandemia honen arira, askotan aipatzen da ere, krisi ekonomiko larri baten atarian gaudela, eta gaina krisi ekonomiko hau globala izanik, imaginatu dezakegu ere bai, herrialde txiroenekin, berezik horra izango dela. Orduan, fluxu, presio migratorio hau, are eta handiagoa izango da. Eta horren aurrean, ez dakit, nik nire iritzi pertsonala eman da, baita ere sentitze, edo eredu aldaketa badakagu, edo kolapso bat gertatuko da hemen. Ez dakit kolapso hori eredua berarena izango den, muga eredunena, eta violentzia eredunena, edo kolapsoa gizateriarena izango den, ze hori dagona da, jendeak etortzen jarraituko duela. Nik Kroazia eta Bosnia arteko honetan oso garbi ikusi dut. Nola, pertsonek saiatzen ziren gurutatzen, egunean bertan agien bueltatzen zituzten, horrela, hurrengo astean berriro ere, eta berriro ere. Eta horra zien pertsonak, agian, 30 aldiz baino gehiago indutela muga gurutzatu eta Europako batasunera heltzeko saiakera. Ez daukate besterik. Orduan, eta gero nik kazetari modun gehiago bizi dudan modua da, baiteren nolabait frustraziotik dut. Ze azken finean, ez bakarrik, ugarik urteetan zehar salatu dute Europako mugetan gertatzen ari den guzti hau, eta berdin, gauzak ez dira aldatzen edo okerrago egiten dute askotan. Eta kosta egiten da ulertzea, nola da posible, zer egin behar da, zer egin daiteke, benetan ez dait. Behingoz eredu hau aldatzeko, ez da erresa. Baina esan dena, amorrutik eta frustraziotik bizi dut hori ere bai, eta ez ni bakarri noski zurekin hitz egiten duten pertsona migratzaileek, agian beste kazetari batzuekin hitz egin dutela, edo Moriako kasuan baita ere argi ikuste genuen, nola zeramatzaten urteak eta urteak, elkarrizketak eskaintzen haien kabuz, ze azken finean migratzaileek beste inor baino beto salatu dezakete bizi duten egoera, eta dena den salatu arren, eta bizi duten errealitate gordin hori mundura azaleratu arren, hemen ez da ezer aldatzen, ezta? Baina ez dago beste aukerarik aldatu behar da, ze gaizki baz bestela, eta ea bidea topatzen dugun, ze beharra handia da. Oso Iñaki, eskerrik asko zure aurkezpenagatik. Eta segituan hitza emango diot hurrengo panelistari, lehenago gogoratu nahi dut zuen pantailen bekaldean, segun ze aparailuarekin ari zareten, baino txata izeneko aukeran, modua badago hor nahi izan ezkero zuen galderak edo zuen aportazioak igortzeko. Txateatu edo txat edo horrelako zerbait dioen aukeran, hor utzi zuen galderak eta panelistek hitz egin eta gero bideratuko ditugu. Eta segituan hitz emango diogu Iker Barberori. Iker zuzenbidean doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta ikertzailea da, migrazio politiketan aditua. Kanarietan abenduan egin genuen bisitan ezagutu genuen, eta bertan, Barrankosekoko kanpamendura nola etziguten europarlamentarioei sartzen utzi, horren lekuko izan zen, eta aukera izan genuen bertako errealitatearen inguruko hainbat ezagupen trukatzeko aukera. Iker, zurea da hitza, nahi duzunean. Eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Nik ere bai eskertu nahiko nuke, horrelako ekitaldia antolatzeagatik, Fernando Barrenari eta baita ere atzean dagoen taldeari, idoiari eta beste gainontzeko besteoi. Utzi dazue PowerPoint bat proiektatzen, ze, azkenean hori da irakasleok egiten duguna, PowerPointak preparatu gure klaseak emateko, ez?
imaginatzen dut ikusgai dagoela, eta, bueno, gaur aurkeztuko dudana da, gaur egun unibertsitatean daukagun ikerketa proiektu baten lehenengo emaitzak edo behin-behineko emaitzak, ez? Parte bat, bueno, esan behar da proiektu hau, Transiteus, orain hitz egingo dudan proiektua, sosarrazakeriakin elkarlanako proiektua da, eta gure helburua da aztertzea Euskal Herritik igarotzen diren migratzailean harrera nolakoa den. Eta ikerketa horretan ez gara fijatzen bakarrik Euskal Herriko lurraldean bakarrik ze gertatzen den, baizik eta gutxienez Europako muga zeharkatzen duten momentua ere bai, horregatik Kanarieten egon ginen, baita ere beste hegoaldeko beste mugetan ere egon gara, eta baita ere gure, orain ikusiko dugun bezala, gure ikerketa lurraldea ez da bukatzen, Irun gero anaitz edukiko dugu horretaz hitz egiten, edo Baionan, baizik eta beste ehundaka kilometro haratago, arau juridikoek eragina daukatelako. Utzi dazue, historia batekin, beti gustatzen zait, gure artikuluak eta gure hitzaldiak horrelako bizitpen garrantzitsu batzuekin, azkenean arauak eta datuak emango ditut, baina nik uste dut importanta da azalaratzea atzean pertsonak daudela, ez? Hemen historia txiki bat ekartzen dut, Aburena, Abu da izen asmatutako izen bada, ez da benetazko izena, baina, Abu da 16 urteko gazte bat, Ginea Konakrikoa, Marrokon egon da gero erabaki zuen hor dagoen muga zeharkatzea, itsasora beste lagun batzukin barko txiki baten itsasoratu zen, itsasoan salbamento maritimo salbatu zuen eta Algeciraseko, Kadizeko harrera zentro batera eraman zuten, ez? Han, berak azaldu zuen iparraldera nahi zuela joan, orduan, bere bidea jarraitu zuen, Irurena, Iruren plazan, Irungo harrera zareakin harreman eduki zuen, eta gomendatu zioten, Baionara pasatzea, hor dagoelako aterpe bat, eta Baionan pasatu zuen gaua, ez? Gero, bere bidea jarraitu zuen, eta Pon iritsi zenean, hau da, 150 kilometro mugatik urrunago, kontrol batean, frantses poliziaren kontrol batean, atxilotu zuten, detenitutu zuten, eta hor mapan ikusten duzuen bezala, Irunera bueltatu beharrean, Canfranc muga puestotik berriz espainaratu zuten, ez? Bera, frantses poliziari behin da berriz berak esan ziren adin txikikoa zala, baina hala ere poliziak ez zuen euki aldarrikapen hori kontuan hartu, Schengen datu basean edo Eurodaken edo bezalako datu base baten adin nagusi bezala agertzen zelako. Orduan, atzeratu zuten, espainaratu zuten, eta, jakan lortu zuen, diru gabe zegoen, lortu zuen nola edo hala kontaktu bat berriz Irunera bueltatzeko. Hemen, eta berriz saiatu zen, agian, urrengo gunean, edo egun horretan bertan pasatzea. Hemen, importanteena da, ulertzea ze logikak aplikatzen ari diren, ez? Egia da, egoera ezin dela konparatu, Turkiakin, Marruekosekin, edo azaldu duzuen bezala Bosniarekin, ez? Baina hemen gertatzen ari dena da berriro pushback bat, ez? Orduan, pushback hori, gero ikusiko dugun bezala, ez dator bat, inolako garantia juridikoekin, ez? Alde batetik, kasu honetan, baina
adin txikikoa da, askotan gertatzen da, orain dela urte bat, aste bat edo bi ANAFE elkarte frantsesak ere bai berriz salatu zuen kanporatze bat egon zela adin txikiko batekin, egunero gertatzen dira, Anaitzek kontatuko digun bezala, horrelako kanporatze irregularrak esan dezakegun, eta berriz, importante da esatea, kontrol irregularrak, ez? Kontrolatzen dana da inmigrazioa eta kontrolatzen da arrasa itxura baten konkretu bat begiratuta, ez? Bueno, nondik dator, hau, lehen, agian nire lana hitzaldi honetan ikuspegi juridiko politikoa azaltzea da, orduan lau datukin imaginatzen dut ikuspegi orokor bat planteatuko dela, ez? Baina pentsatu behar dugu, Europako kontestuan gaur egun helburua eta egoera da inmigrazioa kontrolatu behar dela. Eta kontrolatu behar da, bai kanpoko mugetan, hau da, harresia handiagoak ipiniz, edo patrullera gehiago jarriz, baita ere hirugarren herrialde subkontratatuz, bai Marruekos, bai Turkia, izan daiteke Libia, eta horrelako herrialdeak non badakigun giza eskubideak ez direla errespetatzen, eta hala ere Europar Batasunak jarraitzen du beraiekin akordioak milioiak adosten lan hori betetzeko, eta hirugarrenik, eta ez da bakarrik COVID-a dela, eta azkenengo, esango nuke, 5 urtetan, 6 urtetan, behin da berriz, Europako balio nagusi bat zena, hau da, mugak ez egotea Europar Batasunean, gero eta ohikoagoa da mugak ezartzea. Ez COVID-agatik, horrek ere bai distorsionatu egin du argazkia, baina hor ikusten duzuen bezala, azkenengo nik esango nuke 2015-etik ona, lurralde batzuk, konkretu batzutan, etengabe mugak ezarri dira. Frantzia, Dinamarka, Austria, Alemanian, hor ikusten duzue azkenengo eskaerak, prozedura bat dago, eta behin da berriz Frantziaren kasuan, hor ikusten duzue mehatxu terrorista dela eta egoera kanpoko eta barneko mugetan. Bueno, eta panorama, askotan justiziak zer dioen begiratzen dugu, panorama ez da hain, ez du itxura ona hartzen, batez ere azkenengo Europar Batasuneko giza eskubietako auzitegiak, Europako auzitegiak esan du Espainiako kasu konkretu batean, baina zabal daitekena Europako besteko lekuetara, egoera irregularrean zeharkatzen dituzten pertsonek ez daukate eskubiderik zeharkaldi hori irregularra, bera irregularra dalako. Eta horrek hausten du, historian zehar, ulertu dugun printzipiorik garrantzitsuna. Pertsona, naiz eta egoera irregularrean zeharkatu, pertsona da, eta pertsona denetik eskubideak ditu. Orduan, justiziak ere ez du batere laguntzen. Esan duzun bezala, gaur egun Estatu Espainolera, Europar Batasuneko zati honetara, jendea jarraitzen du heltzen, azkenengo urtean 52.000 pertsona izan dira, 52.000 pertsona lortu dute heltzea, beste batzuk ez dute lortu itsasoan bizitza galdu dutelako, eta Europar Batasunak nahi duena, lehen aipatu dudan paktua aplikatuz, nahi dute Morian edo Lesbosen edo beste Lampedusan gertatu zetan, nahi dute berriro Kanarietan gertatzea, ez? Eta horretarako ari dira hor ikusten duzuen bezala, kanpamendu oso prekarioak bai Gran Canarian, bai Tenerifen eta beste huertetan, eta hemen, zuk Fernando aipatu duzun bezala, nahi dutena da nolabait leku itxiak, opakoak izatea eta horregatik zailtasunak, zuek europarlamentarioak bezala edo beste erakunde batzuk giza eskubidea kontrolatu behar dituztenak, ez dute usten sartzen
eta, bueno, arazoak izaten dira, ez? Eta, bueno, horre irudian ikusten duzue, holako zentroak sortzen dira, ez? Harrera zentroak ez daukatela oso irudi finkoa, ez? Irudi juridikoa ez dago bat ere ondo azalduta. Eta Frantzian antzeko gauza bada, ez? Frantzia esan dudan bezala, larrialdi egoera permanentegi ari da, bueno, nolabait, salbuespen egoera ezartzen, mugak, bai lege reformagatik, bai COVID-agatik, bueno, mugak behin da berriz berrezartzen ari dira, jendeak ezin du zeharkatu, bueno, behin Europar Batasunera iritsita, eta, bueno, hor ikusten dugu, ja ez dela bakarrik kontrol puntual batzuk, baizik eta ja muga batzuk itxi egin dira, kontrolak permanente daude hor gauta egun, edo orduan Frantzia bera bihurtu da muga total bat, ez? Ja muga ez dago bakarrik Behobiako peajean, edo Santiago zubian, baizik eta muga dago Pon, Toulouseen, eta baita ere Parisen ere. Eta jendeak kanporatua izaten da, naiz eta, bueno, 5 ordu, 10 ordu edo egun batzuk, ez? Eta hemen, ja bukatzeko, dato batzuk ekartzen ditut, horri ikusten duzuen akordio bat dago bi herrialdeen artean, Espainia eta Frantzia estatuen artean, eta ikusten duzu, azkenengo urtetan, 2000 eta piku pertsona inguru kanporatuak direla alde batetik bestera. Bueno, hori deklaratzen direnak, gero batzuk ikusten dugu ez direla marko juridikoren barruan gertatzen. Eta, bueno, ez dakigu zenbat diren ofizialki, ze herritakoak diren, bueno, genekien lehen, gehienak marokiarrak eta afrikarrak zirela, baina azkenengo urtetan nolabait isiltasun juridikoa dago alde horretatik. Orduan, bueno, ja bukatzen dut, esanez, Europar Batasuna ari dela erregimen oso itxi bat, etsaiarena nolabait, eta etsai hori kontrolatzeko erabiltzen dira edozein trikimailu juridikoak, nolabait, beraien mobilitatea, beraien mugikortasuna mugatzeko. Orduan, bueno, hori da labur bilduta esan nahi nuena, eta eskerrik asko entzuteagatik. Eskerrik asko, Iker, zure azalpenagatik, oso interesgarria gauza bat, ez? Askotan pushback eta refoulements eta horietaz hitz egiten delako, baina ematen du Egeoko itsasoan bakarrik gertatzen den gauza bati buruz ari garela, eta hori eguneroko errealitatea da estatu espainolean. Bueno, eta gogoratzen dut berriro lehen esan dudan bezala, jarraitzen ari zareten guztiok aukera daukazuela galderak uzteko zuen pantailen bekaldean dagoen txatean, hor utzi zuen galderak eta bukaeran erantzuten saiatuko gara, utzi galdera eta nori zuzendua den, eta hori egingo dugu, saiatuko gara erantzuten. Bueno, eta segituan Inigo Mijangosekin izango gea, Salvamento Maritimo Humanitarioko lehendakaria da, eta Aita Mari erreskateuntziko koordinatzailea eta kapitaina. 2015 urtetik Mediterraneoan ari dire lanean, krisi humanitarioari erantzuna ematen, geroztik 1000 bizitza inguru salbatu dituzte, eta izan ere pasaden asteko ostiralean 158 pertsona erreskatatu zituzten Libiako kostaldetik gertu. Eta beraz, esan bezala, Inigo, gurekin daukago lan honen guztiaren berri emateko. Arratsalde hon, Inigo, dagoeneko lurrean edo itsasontzian bertan oraindik? Hola, buenas tardes, Fernando. Eskerrik asko por invitarnos en este webinar y, bueno, me alegro también de ver tantas caras amigas, ¿no? Y un honor estar en este panel. Bueno, una anotación, yo no soy el capitán, soy primer oficial solo. Y sí, ahora mismo estamos en Augusta, pasando la cuarentena
obligatoria. Desembarcamos a las personas que rescatamos en esta última misión, a las 102 personas. Terminamos de desembarcarlas el lunes y ya a partir del martes, pues bueno, tenemos que estar aquí hasta el día 8. Bueno, yo un poco había preparado una introducción, un poco igual es otra orientación distinta, pero bueno, yo creo que al final vamos todos un poco a lo mismo, ¿no? Salvamento Marítimo Humanitario comienza su andadura en el 2015 como una respuesta espontánea de un grupo de socorristas y patronos de emergencias de diferentes bases de salvamento marítimo de Cruz Roja en Euskadi. Nace como una asociación de voluntarios con el propósito de salvaguardar la vida de las personas en la mar y se constituye como un instrumento para que las personas relacionadas con el auxilio en la mar y las emergencias puedan expresar su solidaridad mediante la acción de voluntariado hacia sus semejantes en cualquier parte del mundo. Sin embargo, y a la vista de la experiencia en la isla de Quíos, en menos de un año el ánimo de socorrer a cualquier persona en cualquier parte del mundo se empaña por una terrible visión del trato que se da a las personas en movimiento en la frontera europea. Este espíritu inicial se concreta entonces en una respuesta de la sociedad civil a una injusticia y, a nuestro entender, un incumplimiento de los derechos humanos que se produce en suelo europeo. En sus estatutos, SMH se define como una entidad neutral. Esto significa que no tomará partido de un lado o de otro en cualquier conflicto que pueda existir en el entorno de la emergencia. Sin embargo, esto no quiere decir que no denuncie los hechos ilegales de los que es testigo. Esta denuncia se convierte en necesaria más aún cuando es la acción de las instituciones la que genera una situación estructural que provoca que cientos de víctimas mortales todos los años en las rutas marítimas empleadas por las personas en movimiento. La Agencia Europea Migratoria está fuertemente condicionada por el hecho de que el mar Mediterráneo es el elemento geográfico que envuelve su frontera sur, convirtiéndose en un muro natural disuasorio por sí mismo. Nuestra actividad de salvamento nos ha convertido en testigos de todo ello y actualmente entendemos que es nuestra obligación hacer lo que está en nuestras manos para evitar que se sigan produciendo muertes en este mar que une o separa 3 continentes según el uso que se haga de las rutas marítimas dibujadas en él durante la historia de la humanidad. Somos una organización joven, con un perfil bajo en el mundo de la cooperación y la emergencia internacional, pero con una repercusión en la sociedad vasca, española y en el escenario político europeo que nos convierte en un fenómeno con una identidad muy particular. SMH, por su carácter participativo y consciente de su dimensión, ha buscado siempre aliados locales o internacionales en sus acciones, lo que le ha permitido participar en proyectos que parecían inalcanzables por su magnitud. La agilidad en la toma de decisiones, la transparencia de sus acciones, la neutralidad política y la firmeza en la defensa de los derechos humanos han definido su código de conducta, nuestro código de conducta, y entendemos que han sido los ingredientes que han hecho que organizaciones internacionales o instituciones confíen en SMH. Nuestra acción se da en 3 áreas diferenciadas: la asistencial, como agente transformador de la sociedad, y en la incidencia política. Para llevar a cabo la asistencia humanitaria, SMH se basa en los principios de Proyecto Esfera y sus principales proyectos son 2. Uno, la asistencia médica en el centro de registro Hotspot en Vial, en la isla griega de Quíos, que bautizamos con el nombre de Archibald Dixon en recuerdo a este capitán que asistió a los últimos refugiados de la República en la Guerra Civil Española. En Quíos, desde 2015, estimamos que han podido participar más de 600 voluntarias y voluntarios, la mayoría mujeres provenientes de Euskadi, 50% aproximadamente de todos los voluntarios que han participado, y de otras comunidades del Estado, incluso de otros países. Actualmente tenemos un convenio con la organización británica Criterinos que envía médicos voluntarios a nuestra clínica. El año pasado, junto con la organización alemana CADUS, participamos en la respuesta internacional a la emergencia provocada por el incendio en el campo de Moria, con 4 voluntarias en el dispositivo compartido con ellos. En Quíos somos la única ONG que sigue trabajando dentro del campo de Vial. SMH es el único servicio médico disponible en el campo y somos la única organización no griega que ha permanecido desplegada en la isla desde el 2015. El servicio que prestamos es asistencia primaria en la consulta del campo por las tardes, facilitamos medicación a los pacientes que no tienen acceso a la cartilla médica, derivamos los pacientes a especialistas y al hospital si es necesario,
y atendemos las emergencias por las noches y los fines de semana. Al año se hace una media de 12.000 consultas. Se hacen visitas a los apartamentos tutelados por el Ministerio de Migraciones, donde se alojan las personas con protección especial. A estas personas se les hace una visita una vez a la semana. 1 o 2 veces al año hacemos campañas de asistencia dental, haciendo unas 800 intervenciones al año. Identificamos casos médicos complejos y atendemos sus necesidades específicas, que en la mayoría de las ocasiones significa derivarlos al continente. El gasto anual que tenemos nosotros en este proyecto de medicamentos es de 24.000 euros aproximadamente. El 50% de la financiación de este proyecto es a través de los fondos Mallorquín y Menorquín de Solidaridad, y el resto es a través de diferentes entidades locales, Diputación de Guipúzcoa, empresas y particulares de Euskal Herria. Nuestra intención al prestar esta asistencia es doble. Por un lado, dar acceso al derecho a la salud de las personas retenidas en el campo, ya que las instituciones locales son incapaces de dárselo, como así ha quedado demostrado en las islas de Leros y Kos. Y por otro, tratar de reducir el impacto en la sociedad de acogida de Chios para que sea menor sobre el pequeño hospital de la isla. En cualquier caso, nuestra frustración es grande, ya que el deterioro de la salud de las personas que viven en Vial se produce fundamentalmente por las condiciones de vida fuera de los estándares mínimos aceptables en una gestión fronteriza en Europa e incompatible con los derechos humanos y con la dignidad humana. El permanecer en el campo de Vial nos permite ser testigos de lo que allí sucede y podemos trasladarlo a nuestra sociedad en nuestro trabajo de sensibilización y de incidencia política. El proyecto Archibald Dixon genera 4 empleos directos en Quíos, 2 de ellos son los mediadores culturales, que a su vez son beneficiarios de protección internacional. El segundo proyecto asistencial que hemos desarrollado es el proyecto de búsqueda y salvamento en el Mediterráneo Central, Mediterráneo Aita Mari. En el 2017 arrancamos este proyecto con un acuerdo a 3 con otras 2 ONGs, y en aquel año fletamos un barco que nos permitió realizar 5 misiones en donde rescatamos 700 personas en el Mediterráneo Central. Posteriormente, en el 2018, compramos el Aita Mari y lo bautizamos así en recuerdo a este hombre de mar comprometido hasta la muerte con el salvamento en Euskadi y el espíritu solidario que inspira. Desde entonces hemos llevado a cabo 2 misiones de traslado de ayuda humanitaria desde Euskadi a Quíos y Lesbos y 3 campañas de salvamento en el Mediterráneo, con más de 400 personas rescatadas a día de hoy. El Aita Mari es un proyecto que ha calado profundamente en la sociedad vasca. El interés que motivan particulares, instituciones y empresas es una muestra de que la sociedad vasca es solidaria y que comparte los principios del proyecto. Las personas que se han acercado a Pasaya para participar en los trabajos de reforma han sido de todos los ámbitos. Múltiples asociaciones se han interesado por el Aita Mari, realizando campañas de captación de fondos o divulgando su trabajo. Entidades locales, provinciales, autonómicas han aportado fondos y espacios para servir de altavoz y denunciar las consecuencias de la política inhumana de gestión de fronteras en el Mediterráneo Central. Las muestras de cariño y de apoyo se producen en toda Euskal Herria, en todos los ámbitos y en la práctica totalidad del espectro político. El consenso de la sociedad vasca con respecto al imperativo de hacer salvamento en la mar, sea cual sea el origen o la razón por las cuales estas personas ponen en riesgo su muerte, en riesgo su vida, es abrumador. Estimamos que en la reforma de la Aita Mari habrán participado unos 150 voluntarios y la mayoría de proveedores, todos de Guipúzcoa, han arrimado el hombro de una u otra manera para sacar el proyecto adelante. También nos consta que en algún caso incluso el gasto realizado ha ayudado coyunturalmente a alguna de estas empresas a salir de aprietos financieros. El Aita Mari, cuando navega, genera 8 empleos directos. Con estas 2 acciones asistenciales somos testigos, como he dicho antes, de excepción en la frontera exterior europea, y podemos ver cómo afecta a la vida de las personas en movimiento las decisiones de la Unión Europea. Por ello, y con el fin de evitar que se sigan produciendo muertes y el gran sufrimiento a miles de personas, entendemos que hay que atacar el problema de raíz. Así, hemos reformulado desde 2019 nuestra estrategia, solicitando la comparecencia en comisiones parlamentarias de derechos humanos de los parlamentos de Euskal Herria, tratando de esta manera de trasladar a estas instituciones el clamor de la sociedad y el testimonio de los hechos de los que somos testigos. Como resultado de ellos, el Intergrupo de Derechos Humanos del Parlamento Vasco de la legislatura anterior realizó una visita al campo de Vial y posteriormente se promovió una propuesta no de ley a favor del trato más humano para las personas en movimiento. Finalmente,
también hemos comprendido que el origen del problema que provoca tantas muertes en el Mediterráneo es la falta de empatía y la normalización de un discurso de miedo al diferente. Por tanto, todo lo anterior carecería de sentido si no somos capaces de que las generaciones venideras no comprendan que cualquier ser humano de cualquier condición tiene derecho a buscar un futuro mejor en cualquier parte del globo. Así estamos trabajando en el diseño de unos talleres adecuados a los diferentes ciclos educativos para alcanzar a los más jóvenes y hacerles comprender la importancia de hacer valer y cumplir los derechos humanos para todas las personas. Este proyecto de sensibilización queremos que sea también participativo, con monitores debidamente formados en toda la comunidad de Euskadi y Navarra, y se puede adelantar que a pesar de las circunstancias de la pandemia, muchas icastolas y centros escolares han mostrado su interés en las acciones y talleres que les podamos ofertar. Una muestra más del interés que tiene nuestra sociedad en esta problemática. Creemos que la verdadera manera de evitar la muerte de cientos de personas, algunos años más de 1 millar, es establecer vías seguras y reguladas de entrada en Europa. Y este debe ser un mandato que la sociedad civil debe hacer llegar a los legisladores, y la creación de esta conciencia empieza por la educación de los más jóvenes, que además pueden ejercer como agentes de cambio. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñigo, zure hitzengatik, eskertzen dizugu benetan. Estamos viendo que estás en el barco. Al principio te lo preguntaba, pero no estaba viendo el fondo, por eso te lo preguntaba. Y es un placer que hayáis podido salvar todos los obstáculos para poder estar hoy con nosotros en este webinar. Y una vez más, pues enhorabuena por la labor que realizáis y por el rescate de esta semana pasada. Un abrazo muy fuerte. Y bueno, seguimos jarraitzen dugu webinarrarekin. Gure hurrengo panelista Malen Garmendia da. Malen Garmendia Zaporeakeko Lesboseko koordinatzailea da. Bertan ezagutu genuen irailean Moria eta Karatepe bizitatu genituenean. Zaporeak Europara iristen diren refuxiatuei janari duina eskaintzen dien etekinik asmorik gabeko elkartea da. Eta egun Grezian dauden errefuxiatu esparruetan janaria prestatzen dute, harrapatuta dauden pertsona zaurgarrienen bizi baldintzak hobetzeko helburuarekin. Lesbosen, esate baterako, egunero 1957 otordu banatzen dituzte. Erraza da esatea, baina kopuru handiak dira, eta beraz tamainako lana egiten ari da Zaporeak elkartea Lesbosen bertan. Malen, zurea da hitza. Mi esker eta arratsaldeon guztioi, eta mi esker gonbidapenagatik, noski. Nik saiatuko naiz pixka bat lurrera ekartzen gauza guztiak eta hitz egiten Lesboseko kasuaz. Argi dago, Lesboseko kasua errepikatu egiten dela espazio desberdinetan. Hortaz, naiz eta Lesbosen zentratuko naizen, hau estrukturala denez, argi dago espazio ezberdinetan identifikatuak sentituko direla. Momentu honetan, pixka bat informazio orokorra edukitzeko, Lesbosen 9.500 pertsona errefuxiatu daude, beraien asilo prozesuari aurre egiten, edo emaitza jasota. Esan behar da, denak badakigu Europar Batasunak eta Turkiak egindako tratatuak edo eta behintzat deklarazio horrek ekarri zuela irlau kartzela bitzea. Persona guztientzako ona iristen direnean, lehendabizi Iñaki ondo esan duen bezala, iritsi egin behar dira. Ze, pushbackak egunerokoak dira, eta guzti hau Europaren begipean gertatzen da, eta Europaren onespenarekin. Hortaz, egunero ikusi behar ditugu hemen ere nola Frontexek gelditzen dituen iritsi nahi duten pertsona guzti horiek eta atzera bueltatu. Ez da bakarrik hori, hanek ere argi esan du, asko erabiltzen dela horrelako politika ejemplarizanteak, ez? Hemen argi ikusten dugu kanpamendu hontan, argi erakutsi nahi dena dela hemen ez direla ongi etorriak, eta hemen ez ditugula nahi. Guk erabakitzeko aukera izango bageno bezala, ezta? Eta, sortzen dira horrelako esparruak, esparru hauetan egoera guztiz inhumanoak eta torturanteak praktikatzen dira, ez daukatelako ez espazio nahikoa haien higienea
higieneari aurre egiteko, ez intimidadea, ez da janaria, ez da behar oinarrizkoenak ere. Eta hau ere intentzioz egindako erabakia da. Eta hor dago gakoa, ez? Orain noski COVID-arekin egoera askoz ere larriagoa da. Honezkero, irlau kartzela balin bazen eta honezkero baia bat balin bat zegoen, orain bigarrengo bat ere sortu da. Pertsonak ezin dira bertatik mugitu, eta beti ere ikusten dugu desberdintasuna, eta zenek daukan privilegioa eta zenek ez. Hau da, ni txuria izan da eta kanpamendu kanpoan bizita, hain 9 egon naiteke irteteko. Orduan, askotan niri Malen, izoztu da zure konexioa, ez dakit entzuten duzun. Emango diogu minuto bat Maleni konexioa reseteatu dezan. Ea posible duen. Barkatu, justo konexioa junda. Malen, bai, berriro zaude pantailan, bai. Segi, mesedez, onda konexioa momentu batez, bai. Bale, esan du. Ez, ustakit bukaera ino entzun diazuten, baina, bueno, jarraituko dut eta bestela gero galdetuko diazute. Azkeneko minutu erdia ez uste dut. Ados. Ez, ari nintzen pixka bat esanez, ze desberdintasun egiten diren kanpamendu kanpoan bizi diren pertsonekin eta barruan bizi diren hoiekin, ez? COVID-aren neurriak ere desberdinak ematen duenez, han beraiek ez dakit kutsagarritasun handiagoa daukate. Ikusita zenbakiak esaten dutela kontrakoa. Hau da, hemen Mitilinin hiriburuan ospitalak kolapsatuak daude eta esan dezakegu kanpamendu barruan bakarrikan 2 pertsona daudela momentu honetan kuarentena zentroan. Hortaz, ikusten dira neurriak eta politikak oso fascistak direla. Nik eskatzen dudana da batez ere Europar batasunetik eta politikengatik argi edukitzea eskubideen eta giza eskubideen politikak aurrera eraman behar direla, gure privilegioak identifikatu behar ditugula eta hoiek landu dekonstrukzio guzti hori gertatzeko, ze politikak egiten ditugu gurea galdu nahi ez dugun puntu hortatik. Eta hori horreila den bitartean ez dira aldatuko. Hortaz, ikusten dut dekonstrukzio handia daukagula gu banako bakoitzak egiteko, hori identifikatzeko eta benetan egiten ari garen, barbaridade hau ikusteko, ez? Iruditzen zait askotan, ez dakit den desioa edo eta den errealitatea, ez? Hemendik urte batzuetara atzera begiratzen dugunean, ea ikusiko dugun benetan politika hauek zenbat pertsona hil dituzten eta zenbat pertsonak sufriarazi dituzten. Baina, hori behin ere ez dakigu. Eta, batez ere, ez diot ez da ere garrantzi guztia edo eta ardura guztia politikariei edo eta Europar batasunari nahi, niri ustez ere ardura pertsonala bertan dago. Gu ere bertako parte gara eta sistema honen parte gara. Hortaz, gutako bakoitzak ere ardura hartu behar du guzti honi aurre egiteko, aktibatzeko, noski, saretzeko, noski, eta denuntzia salaketak argi usteko, ez publikoak daitezen. Zaporeaken alorretik saiatzen gara eskaintzen, egia garelara iristen, badakigu ere ez dela gure denetara iristea, zetik hemen berez struktura ez dakit entzuten didazuen.
Malen, ez da bilondo konexioa berriro, Esango diazue. Bai, orain baten du baietz, a ber, segi. Orain bai, barkatu konexio txarrak. Ez, eta azken finean, nire ustez ardura pertsonala eta kolektiboa dela. Hortaz, saretzea oso garrantzitsua iruditzen zait gure artean, salaketa guzti hauek egiteko eta benetako errealitate hau aldatzeko. Gero, guk zaporeaken aldetik, bai, saiatzen gara kanpamenduan bizi diren pertsona zaurgarrienei iristen, badakigu ez dela nahikoa, badakigu, egia da nutrizio kontuetan arazo handiak daudela bertan, eta ez dugu ikusten Europatik bidaltzen den dirua benetan pertsonetara iristen dela. Hori ere, gure salaketaren parte da, eta egia da, gure proiektuak eboluzioa handia jaso duela, eta orain ere protagonista bilakatzen ditugula bertan dauden pertsonak, ez? Bai lan eskaintza zabaltzen eta proiektuaren parte sentiarazten. Eta, azken finean, hori da, nahi baduzue gero beste edo zer galdetu, lasai asko. Eskerrik asko, Malen, egindako azalpenagatik eta batez ere Lesbosen bertan egiten duzuen lan eskergarengatik, nola ez. Eta gurekin ere Anaitze Agirre daukagu, Anaitze Irungo Sarrera Sareko kidea da, ekintzaile eta ikerlari antirrazista eta feminista, eta Euskal Herriko Unibertsitateko komunikazio irakaslea da. Harrera sareek egiten duten lanaren berri emango digu Anaitzek. Zurea da hitza. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Egia esan Malen Morian eta Inigo Mediterraneoan gure mugan dagoen egoera, desde luego, ez da hain hilgarria inondik ere eta ez dugu panorama berdina kontatuko noski. Alde batetik, Malenen harira esan nahiko nuke, gu privilegioak dauzkagun aldetik eta solidario agertu garela hemen eskualde hontako persona asko eta erakunde asko, gure privilegioa paperak izatea eta Europar hiritarrak izatearena momentu hontan, bestei laguntzeko eskubide guztiak jazartzen zaizkien persona beltzei laguntzeko aurrera pauso bat aurrera eman dugu. Eta ez da kasualidadea persona beltzak izatea hain jazartuak direnak, gure ustez. Orduan, datu bat bezala ze hemen diskursoetan eta datu asko erabiltzen da batez ere instituzioetatik eta politikoetatik esateko hainbeste etorkin eta guk migrante hitza erabiltzen dugu englobatzeko bai migranteak eta bai errefuxiatuak kategoria horiek ez erabiltzeko eta desberdintasun hori ekiditeko. Orduan, nik bai iruditzen zait kontutan hartzeko politikariek eta eragileek zifra dala, adibidez, The Guardianen aterazan 2018an esaten da, badago United, da elkarte Europar bat, Holandan dago, esango nuke, hauek 93tik hasi zian hildakoak kontatzen, Europara etortzen saiatu dian hildakoak. Eta 18 arte ziran 34.361 bat. Gaur arte, 2.000-3.000 gehituko nizkioke, eta hor daukazue agian 37.000 persona hildako Europara iritsi nahian daudenak, ez? Harira etorrita, guk Irunen zer egiten dugu? Gure aldarrikapena da, bide seguruak migranteentzat, zirkulazio askatasuna guztientzat, inorrez da ilegala, eta izan nahi deguna da harrera herri bat, eta harrera duina emateko izan dadila. Eta guzti hori momentu hontan da guzti hauei ukatzen zaiena. Orduan, horrela hasi ginen, 2018an Mediterraneo zentraleko bide migratorio hori beti egondana itxizan, eta estatu hegoaldeko muga hori, estatu espainiarreko hegoaldeko muga hori, gehiago indartu zen, bide migratorio bat izten denean beste bat indartzen dalako. Orain, Motrilera iritsi beharrean migranteak iristen ari dira Kanarietara. Bide hilgarriagoa, bide okerragoa, eta, desde luego, migranteetzat kaltez. 2018an ikusi genuen, estatu hegoaldetik, Irunerako bide hori indartzen zala, hori ere existitzen zen, ikerrek ere hori badakik, guk hemen beti izan gara pasu bat, baina indartu egin zen, beste bide batzuk itxi dialako.
hor, ikusten dugu, klaro, Irunen Espainiako poliziak uzten die jarraitzen, ze migrante hauek ez dute gelditu nahi, Europa iparraldera jarraitu nahi dute hizkuntzagatik, kulturagatik, han sare gehiago dituztelako, Frantzian adibidez, kolonia izan dialako, edo Alemaniara, eta bar, eta bar. Ze gertatzen da, orduan, Espainiako poliziak uzten diela jarraitzen. Ze gertatzen da, Frantziakoek ez dietela uzten. Eta orduan, bidasoa gainean daukagun muga hori, lehenengo oztopoa, lehenengoa ez, hemen oztopo bat gertatzen da, pasatu ezinik daude, eta Irunen ari dira gelditzen eta gelditzen. Horren aurrean instituzio publikoek zer egiten dute? Ez errez. Ez dira asistitzen. Horren aurrean zer egiten du gizarte zibilak, eta hor jarri nahiko nuke azentua, ze hor ikusten dena da, eta nire ustez oso importantea da hau bisibilizatzea beste batzuentzako ere, esateko gizarte zibila esna dago, eta pres gaude gauzak egiteko. Guztiak ez gera arrazista batzuk, eta guztiak ez gera fascista batzuk, eta ez dugu uste hauek datozela gu inbaditzera eta guri lanak entzera. Datoz bizitza hobe baten bila. Eta guk hori uste dugu, eta hola ikusten dugu, eta ez luego eskubide guztiak bukatzen zaizkie, migratzen hasten diran momentutik Europara iritsi arte txikitu egiten ditugu, migrazio politika arrazistekin, eta gero nahi dugu iristen dien gutxi horiek integratu daitezen haizu. Ze hemen Europarrak ea, eta horiek beltzak dira, bakizu? Orduan horren aurrean, pauso bat aurrera eman genuen, eta esan genuen. Eta hori oso polita da, ze geunden, giza eskubideen aldeko mugimenduetan geundenak, eta ja nolabaiteko esperientzia geneukanak, eta personak, a titulo individual, eta guztiak batu ginen nahiko modu naturalean, helburu berdinarekin, ikusten genuelako hau impresentablea da, eta norbaitek honen ardura hartu beharko du. Eta horrela hasi ginen, gure sareak zer aipatuko nuke, adibidez Malen hor zegon, hasi ginen, hori oso plurala da, nik uste esan dezakegu politikoki oso plurala, eta nik uste hori ere gure indarra dela. Bestalde batetik, gehientsuenak emakumezkoa gera, eta hori mugimendu sozial askotan ikusten da, horri ere refleksio bat eman beharko genioke, eta hasiera batean adin guztietakoa ginen. Eta horra hasi ginen, eta hori oso argi geneukan, persona hauek laguntza behar dute, baina honen ardura instituzioak du. Gure helburu nagusia zen, intzidentzia politikoa egitea, eta instituzioak kostatu zitzaien, baina hasi ziran mugitzen, eta azkenean lortu genuen adibidez Irunen dispositiboa jartzea, eta guzti hori, baina gaur egun 2 urte terdi ondoren jarraitzen dugu lanean, ze klaro, nolabaiteko harrera egiten zaie, eta hori borrokatu behar izan dugu, baina oraindik gauza asko egiteko daude. Ze azkenean, askok esaten duenean eske duintasuna eman diegu, ez? Duintasuna beraiek ematen digute guri, laguntzeko aukera daukagulako. Ze hau da, Europak politikoki, Europar batasuna egiten ari dana da, hori azken finean Frontexen dirua jarri, militarizazioan dirua jarri, eta giza eskubideetan 0 dirua, eta harreran 0 dirua. Ez dezatela esan orain migrazioa berria dela, eta orain krisi migratorio batean gaudela. Urteak dira ja Espainian 95etik migrazioa daukagula, adibidez. Ez dugu denborarik eduki hau hobeto planifikatu behar balin bada. Ari garena egiten azkenean da, gure ustez Europak zen nahi du eskubide gabeko jende jazartua, beldurtua izan, hori dalako lanesku, merkea eta eskubideri gabekoa. Azken finean politika arrazista hauek ez dira kasualidade bat, hori ere nolabait pentsatuta dago. Eta horren aurrean guk, gizarte mugimendu bezala erantzun bat eman behar diogu, baina instituziek ere bai. Bakoitzak bere mailan. Irungo udalak seguro daukala zeregina bere mailan hemen harrera bat egiteko. Diputazioak ere bai, Eusko Jaurlaritzak, Gobernu Espainolak eta Europak. Guztiak, multinivel horretan guztiek dauzkate eskumenak migrante persona hauei harrera duin bat egiteko. Baina egiten dana da, mehatxu bat bezala tratatu,
iritzi publikoaren aurrean inbasioa hitz egin, ezin ditugu hartu, gehiegi dira, ez daukate gure kultura, eta horrekin egiten dugu. Iritzi publikoa nolabait konbentzitu, ze azkenean iritzi publikoak ez balin badu beste informazio hori jasotzen, ikusiko du, bai, arazoa daukagu, hauek ezin dira etorri. Edo nola, horregatik, errefuxiatu batzuk hartuko ditugu, baina guztiak ez, Eta orduan ze pasatzen da? Ulertzen ditugula nolabait, Europak aplikatzen dituen politika arrazista hauek. Eta Ikerrek esaten zuen bezala, muga ez dago hemen Hendaian eta Irunen edo Nadorren eta Melilla artean edo Lesbosen. Muga nik uste ikusi behar degula sistema bat bezala erregimen bat bezala, eta hasten da hori. Beren herrialdean bisatu bat ezin dutenean eskatu, zeinorrek ez du bere umea sartzen barku batean eta Mediterranea pasatu, beste aukera bat balin badauka, hasten da bisadua ematen etzaienean ukatzen zaie sistematikoki. Europak ez dizkie bisadoak ematen Afrikarrei. Punto. Hortik aurrea egiten dute bidaia alduten bezala, eta ez dago besterik. Hori da daukagun panorama, eta politika hauekin ze gertatzen da? Gero sortzen diela alderdi ultraeskuinarrak, eta adibidez, orain dela astebete izan degula Marine Le Penen alderdia hemen Frantzian izango diren hauteskunde kanpaina aurreratzen, eta manifestaldi bat egiten, eta beren pankarta zen inmigrazio nahikoa da hainbeste inmigraziokin. Hori ez dute inmigranteek sustatzen, hori sustatzen dute politika arrazistek, Europako politikek. Orduan, hori da gure kontekstua, hori da guk ikusten duguna, eta mugan, Ikerrek esaten zuen bezala, hori da kanporak eta ilegalak, egin behar dituzten prozesu guztiak egin gabe, eta orduan kanporatzen dituzte bai adin txikikoak, bai asiloa eskatu ditzaketenak, eta bar, eta noski ez da kasualidadea ere, ezin dugu frogatu, baina kasualidadea denak beltzak, edo gehienak, edo magrebiarrak. Hala dira kanporaketak. Eta hori gertatu daiteke hemen, edo gertatu daiteke Bordelen, eta hartzen dituzte, eta berriro Espainiara. Eta guk ikusi dugu, begi hauekin, furgoneta bat pasatzen Hendaiatik Irunera, ateak iriki, venga, atera, 4 edo 5 persona beltz kalean utzi, eta furgoneta berriz bere etxera. Horrelakoak ikusten ditugu. Noski baietz. Eta bueno, datu batzuk ere emateagatik, baina esan nahi dut, datuak ematen ditugunean da pixka bat dimensionatzeko gure lana, baina niri beldur pixka bat ematen dit, azkenean diskursoetan erabiltzen direnean datuak, konteksturik gabe, sortzen digun inpresioa da, beti gehiegi diala. Osake, datuak kontu zibili behar dira. Hildakoen datuak, bai, horretaz hitz egin. Eta esan, guk 37.000 kalkulatzen baditugu, kalkulatu 2 edo 3 aldiz gehiago diala, adituen arabera. Orduan, gure lana zer da? Hori, erakunde publikoek bere gain hartzen ez dutena, oraindik eta hartu beharko luketena, guk bete. Hor zer eta hor norbaitek esan du, ze eskubide dituzten eta ze aukera dituzten bere bidaiarekin jarraitzeko. Hori da guk esaten diegunaren parte importantenetakoa. Batez ere eskubideak eta esan, Europan zaude, hau ez da Nador, hau ez da Melilla, hemen polizia marokiarrak etzaitu jipoituko eta agian etzaitu hilko, baino hemen ere muga badago, eta Frantzian etzea ongi etorria. Europan etzea ongi etorria. Kriston arrazakeriarekin aurkituko zea. Beste oztopo batzuk pasatu dituzu eta hori esaten digute, ze emakume batek lehengoan esaten zian. Ni konboi baten etorri nintzen, nire aurretik atera zan konboi bat 50 personakin ez da aiatu. Eta hori egunerokoa da, ze orain aiatzen zaigun jendea, Kanarietan dagoen jendea da. Eta esaten dizuten, nire konboian zetorren persona bat hiltzan eta bere umeakin. Hori egunerokoa da gurean, Esan, hori, guri aiatzen zaizkigula batez ere, Ginea Konakri, Mali, Senegal orain ere, COVID-aren krisiarekin eta bar, jende pila bat lanik gabe gelditu da. Han, arrantzaleak dira, baina hemendik dijoazten arrantzaleengatik, haiek gelditzen dira arrairik gabe, osake horri ere buelta bat eman bertzaio, azkenean, honea datoz, lan bila. Eta ikusten ditugun perfilak horiek dira, zergatik alde hortatik, orain Ginea Konakrin izugarrizko arazo politikoak dituzte, emakume asko iristen da adibidez
ezkondu nahi dituztelako, edo ablazioa egin nahi dietelako, edo bizitza hobeagoa nahi dutelako. Esan nahi, hori ere kontu pixka batekin ibile gargea, ze azkenean ikusten digutugun perfilak oso diversoak dira. Ez dago perfil bat. Gazteak bai, zeolako migrazio bat ez du persona heldu batek aguantatzen, hori argi dago. Baina hortik aurrea bakoitzak duen proiektua eta bakoitzak dituen pentsaerak oso desberdinak dira, ez? Eta hori da ikusten duguna, eta esate dizut, gure lanetako bat hori da, osea, informatu eta esan nahizu, eta adibidez asiloaren kontua, esan asilo eskatu dezakezu. Jende askok ez du eskatzen, hemen ez du eskatu nahi, hori ez da kasualidadea. Espainian oso asilo gutxi ematen da, eta orain dela urte batzuk Venezuelakoei ematen zitzaien, ez beltzei. Hori ere kontutan hartzeko. Orduan, kontu asko daude, ikusten dezuenez mugak asko dira, kanpoaldean edo barrualdean, hori Ikerrek ere guk baino beto jakingo du, baino, karo, Schengen barruan dagoen persona bat ja ezin da kontrolatu legearen arabera, baino, karo, nola orain gauden, terrorismo egoeran Frantzian, COVID-aren asuntua, inmigrazio ilegalari aurre egiteko ere kontrolak egiten dira, vamos, hemen jaba dago horre kontutan izan beharko genuke agian ezari diran pixka bat aprobetxatzen eskubideak eta askatasunak mozten juteko, ez? Eta ze inporta dio beltzei moztea, hauek ez bai dute inungo askatasunik, ez paperik, ez ezer, eta nori inportako zaio hori, ez? Azkenean nik uste oso kontu konplejua dela, baina hemen irundik, desde luego, nik balioan jarriko nukeena da, eta hori askotan ez dela esaten, eta esaten izuena ez da biztaratzen da, gizarte zibilan nik uste eta Euskal Herrian oso solidarioa dela, ez da sarea, ez da bakarrik hemen sortu, Donostian ere sortu zen, Bilbon ere sortu zen, erantzun bat emateko, instituzioak atzetik datoz, eta bueno, no, lan nahi datoz, eta nik uste hori dala importantea guretzat, balioan jartzea esna gaudela eta hor gaudela, osea, gauzak erribindikatzeko eta esateko guk gizarte errazista bat ez dugula nahi. Eta horren kontra jungo gehala. Gutxi gora bera, barkatu luzatu naiz. Eskerrik asko, Anaitze, bihotzetik egintako zure aurkezpen honengatik, eskerrik asko benetan eta animo zuen lanarekin jarraitzeko oso beharrezkoa delako. Eta ikusleek utzi dizkiguten galderei erantzun aurretik, gustatuko litzaidake hitza ematea gurekin dauden eurodiputatu batzuei, eta, bueno, aukera emango diogu ikusleak agurtzeko eta idei batzuk motz bada ere mai gainean usteko. Lehenik eta behin, Diana Riba daukagu, Kataluniako Esquerra Republicanako europarlamentaria. Diana, tienes la palabra cuando quieras. ¿Now? ¿Sí? Sí, Diana. Can you hear me? Te vemos, perdón, te vemos. castellano. Hola, ¿me oís bien? Sí. Bueno, primero de todo, muchas gracias por darme la palabra. Creo que después de las intervenciones y sobre todo de la última intervención de Anaitze, que viene del corazón, ¿no? Como bien has dicho, Fernando, es difícil, ¿no? Poner otras voces después de las vuestras. Pero bueno, cojo un minuto, que siempre sabemos que hemos de ser escuetos para felicitaros, Fernando, y para felicitar a todos los ponentes, no solo por hoy darnos voz de todo lo que está pasando en el territorio, sino para defender día a día, ¿no? Las personas refugiadas y migrantes y hacer estas denuncias que creo que habéis explicado muy bien de las políticas estatales pero también europeas que en vez de garantizar los derechos humanos fomentan estos discursos excluyentes y de odio que al final lo que hacen es crecer la extrema derecha en todo el territorio. Solo dos puntos que creo que son importantes desde nuestro territorio, el momento que nos ha tocado ahora vivir desde la política, desde el Parlamento Europeo, y es cómo nosotros
dentro del Parlamento Europeo también encontramos, ¿no?, estas mayorías que habéis explicado de soporte de la sociedad civil muy a menudo en el Parlamento. También somos muchos los eurodiputados que estamos totalmente en contra de la situación que se vive en nuestras fronteras y de que se viven en los campos. Y que estamos totalmente en contra de, por ejemplo, esta última resolución o este intento de criminalización de la ayuda humanitaria que todos conocéis muy bien y que os encontráis vuestro día a día. Por lo que en los últimos tiempos hemos de empezar a hacer esta resolución, a ver cómo acaba para poner fin a esta criminalización. Y luego esta preocupación muy grande que vivimos también en la institución de esta deriva securitaria y militarizadora que está tomando la Agencia Europea de Frontex. Y vemos como el Parlamento Europeo intentamos hacer diferentes acciones para ver y evaluar estas prácticas, pero a la vez la Comisión Europea va aumentando la dotación a Frontex y prevé en el futuro una militarización, podríamos decirlo, ¿no?, que incluye poner armas, incluye uniformes, incluye protocolos que hará cada día más difícil. Seguiría con vosotros mucho rato, pero sé que hay más gente que seguro que quiere intervenir. Muchísimas gracias por darnos nuestra voz. Y gracias gracias a todos, porque estos nuevos mecanismos que nos ha dado la COVID, ¿no?, como el Zoom, como hacer estos webinars, nos permiten hoy estar todos y escucharnos todos, ya sea desde un barco, desde las instituciones europeas o desde el territorio, por lo que muchas gracias por dar voz a la situación. Gracias. ¿Tengo que borrar? Gràcies, Diana. Molt agraïts per les teves paraules. I tenemos también a Clara Ponsatí, que es eurodiputada de Junts per Catalunya. Clara, la paraula és teva. Dice Clara por el chat que tiene problemas técnicos. Mientras se conecta Clara, le vamos a dar la palabra a Rubén Wagensberg, que es diputado de Esquerra Republicana en el Parlamento de Cataluña. Rubén, creo que puedes intervenir, ¿no? Sí, te veo, cuando quieras. Hola, muchas gracias. También, como Diana, agradecerles esta convocatoria. Es necesario que se hable y se hable de un tema que a menudo se habla poco, se habla cuando suceden ciertas situaciones. En este minuto a mí solo me gustaría apuntar una cosa. Este año hemos visto en el Estado español, en Canarias, cómo se daba una situación que muchas veces se parecía o nos recordaba a los que hemos estado, ¿no?, en Lesbos, cómo se convertía una isla en una cárcel, en cómo se convertía en una frontera. La situación, en todo caso, de las personas que llegaban a Canarias, en muchos casos a nivel jurídico, a nivel político era muy distinto. Se les considera a muchas de estas personas migrantes económicos, ¿no? La mayoría de gente, pues, que llega a Canarias viene de países como el Senegal. En cambio, esto no pasa en Lesbos, que mucha gente viene del Próximo Oriente, donde hay situaciones bélicas, etc. Esto quiere decir que el proceso que debe seguir una persona que llega a una isla como Lesbos es el proceso de asilo, ¿no?, el proceso de los refugiados, unas políticas de refugiados que se pensaron ya hace muchos años, como el convenio de Ginebra, y a resultas de una situación muy concreta que ahora realmente ya es muy distinta. Y solo por la necesidad, ¿no?, desde la política, que se repiense todo el sistema de protección internacional de asilo, y que a lo mejor ya no tiene sentido, ¿no?, hacer esta separación entre la migración económica o los refugiados o las distintas causas por las cuales muchas personas tienen que marchar de su país. Ahora, hoy en día, mucha gente también ya tiene que marcharse, por ejemplo, por motivos de cambio climático, que todavía no están reconocidos, ¿no?, en los procesos de asilo. Y no puede ser que una persona que viene del Senegal, que se tiene que venir, ¿no?, con un cayuco jugándose la vida, que tiene que ser rescatado, en este caso por salvamento marítimo, que tiene que estar cerrado en un campo de refugiados que ya hay montados, por ejemplo, en Canarias, y que no puede llegar a la península, etcétera, que pase por el mismo proceso que puede pasar a una persona, pues, que viene de Estados Unidos, por ejemplo, a trabajar simplemente. Es decir, el proceso de la migración económica es un proceso que hoy en día ya no se ajusta a la realidad con la que nos encontramos, y por lo tanto no está funcionando todas las políticas de refugio, pero es que aunque funcionaran, hoy en día ya están caducadas, y por lo tanto remarcar esto, la necesidad que es de la política volvamos a pensar todo esto. Muchas gracias.
Gracias, Rubén, por tu participación. Creo que Clara todavía no ha conseguido solventar el problema técnico que tenía. Entonces, si os parece, vamos a intentar contestar las 2 o 3 preguntas que nos han dejado en el chat. Vamos a ver. Sí, a ver, Leirek egiten du galdera bat Ikerrentzat, eta esaten du zuzenbidea geroz eta modu aldrebesagoan interpretatzen dela ikusita, zer egin daiteke egoera hau aldatzeko. Edo zehatzago legediaren ze aldaketa egitea izango zen edo izango litzateken errealista. Bueno, errealismoaz hitz egiten badugu, kontuan hartu behar dugu realitate gordin bat, ez? Eta da, Europar Batasunean leku guztietan gero eta eskuin muturreko mugimendu potenteago bat dagoela, ez? Orduan, horrek izan nahi du gizartean ere badagoela immigrazioaren aurkako soziologia bat oso indartzu sartzen ari dena erakundetan, ez? Lehen agian kanpoko esparrutan mugitzen zena gaur egon baita ere erakundetan dago, ez? Eta, Estatu Espainolean gero eta handiagoa da. Orduan oso zaila da legedia aldatzea, ez badago gehiengo eskerreko edo gehiengo aurrerakoi bat erakundetan, ez? Horregatik nik uste dut, errua nolabait esateko, autokritika egin beharko luke ere bai eskerrak, edo nolabait sinistu dugulako nolabait Europar Batasuna ez dela Europar Batasun aurrerakoi bat ez dela posiblea, ez? Eta nik uste dut alde horretatik indarra egin behar da, bai erakundetan gaur egin duzuen bezala, eta beste leku batzutan ere bai posiblea dela politika progresista bat, oinarrizko eskubideak bermatzen dituena, migratzaileen eskubideak bermatzen dituena, eta barrez. Hemen, aprobetxatu nahi dut, konparaketa bat behin da berriz egiten ari gara, ez? Perversio bateaz hitz egiten ari gara, dela errefuxiatua ez den pertsonari eskubideak ez errekonozitzea, ez? Kontuz, hau azkenengo urtetako gauza bada, errefuxiatuen estatusa bermatu eta oraindik ere borrokatu behar da. Ez dugu pentsatu behar gauza txar bat danik diferentziatzea errefuxiatua eta migratzailea. Ez, mantendu behar da errefuxiatuaren figura eta babestu behar da, pertsona horiek merezi dutelako babes berezi bat, ez? Horrek ez du esan nahi migratzaileak ez duela merezi babesa, ere bai, ez? Hori, Estatu Espainolean oso agarbi ikusi gendon Melilla eta Zeutaren arresietan, ez? Fernández Díaz ministroak esaten zuen, ez? Horiek arresia saltatzen dute, badakitelako ez dutelako merezi, ez dutela merezi asilo eskubidea, ez, kontuz. Agian bai merezi dute, baina horrek ez du esan nahi eskubidirek ez daukatela, ez? Orduan nik indartu nahi dut asilo figura eta eraberean errekonozitu nahi dut pertsonek, naiz eta asilo eskatzaileak ez izan, agian ez dute kategoria juridiko batzutan sartzen, baina eskubideak badituzte pertsonak direlako, ez? Orduan, zer egin daiteke? Gutxienez, kaletik, sare desberdinetatik, elkarte desberdinetatik borrokatu eta nolabait diskurso progresista bat zabaldu, ez? Progresista bat jendea konbentzitu Europatik ere posiblea dela direktibak, erreglamentuak, oinarrizko eskubideak bermatzen dituztenak. Eta jakina auzitegietan. Edozein urraketa auzitegietara eraman eta behin da berriz burrukatu, naiz eta ikusten duguna ez dagoela haizea, itsasoaz hitz egiten dugula, haizea ez dagoela gure alde momentu honetan, ez? Horrelako epaiak ikusten ditugunean, baina, momenturen baten lortuko dugu eta inok dakien bezala posiblea da haizearen kontra nabegatzea, ez?
Eskerrik asko, Iker. Badugu ere beste galdera bat, Ane eta Iñakirentzat, kazetarientzat, beraz, zer egiten alda gaiak oihartzun gehiago izan dezan komunikabidetan? Milioiaren galdera, ez? Baina nik uste dut importantea dela zuen ikuspegia ere jasotzea. Ane, Iñaki? Bueno, nik uste dut gaiak jarraikortasun bat izatea garrantzitsua dela. Hau da, ezin gara bakarrik tituluetan geratuta, badago azken urtetan ikusten ari garena migrazioaren drama kontatzen dugunean, eta da negarraren pornografia, ez? Hau da, kontatzea bakarrik irudi ikusgarriak edo erakustea bakarrik errefuxiatuak gosez daudenean eta negarrez hasten direnean, ez? Irudi ikusgarri horiek erakustea, baina zeharo deskontestualizatuta daudenak, testu inguruan jarri gabe eta arrazoiak zeintzuk diren edo toki horretara nola iritsi diren kontatu gabe. Eta orduan, nik uste dut gaiak oraindik ere edo gizarte zibila mobilizatzeko indarra izaten jarraitzeko jarraikortasun bat eman behar zaiola gaiari, eta ez bakarrik albiste handi bat gertatzen denean bakarrik kontatu, ez? Adibidez, Moriako errefuxiatuen kanpalekua errezenean, hori egun batzutan kontatu eta gero listo, ez? Eta gero beste ez dakizen bat hilabetez ez kontatu. Jarraikortasun bat eman behar zaio. Bestelan jendeak, ikusleak, entzuleak ez du ulertzen. Eta ez daki prozesu guztiak ez daukala etenik. Hau da, bide berari jarraitzen zaion gauza bat dela. Eta adibidez, Ikerrek esaten zuenaren arira, badagoela desfigurazio bat, hau da, errefuxiatuen eta migratzaile ekonomikoen artean, ez? Eta errefuxiatuen estatusa edo errefuxiatu estatusa lortzeko borroka hori mantendu egin behar dela. Nik esaten nuena zen, badagoela, eta nik Italian eta Grezian ikusi dudanaren arabera, adibidez, iristen direnak kategorietan aztertzeko nolabait estrategia bat, ez? Zu Pakistandik zatoz, zuzenean migratzaile ekonomikoa zara, zure historia ezagutu gabe, zure arrazoi pertsonalak zeintzuk diren jakin gabe. Siriatik zatoz, Siriatik baldin bazatoz errazago izango duzu, ez? Gauzak taldeka, hau da, ez dakit nola esan, poltsa handietan izango balira bezala sartzeko tendentzia bat, eta horrek kanpoan uzten ditu pertsona pila bat. Eta lehen Iñakik komentatu du gauza bat, eta oso garrantzitsua iruditu zait, esaten nolabait drama kronifikatu egin denez, eta pertsona horiek hilabeteak eta urteak daramatzatenez kasu askotan Grezian harrapatuta edo Balkanetan, pixkat nazkatuta daudela, hasarre daudela, hau da, haiek ere nekatuta daude, ez? Eta nik uste dut, nire azken urteetan ikusi dudanaren arabera, pixkat kazetarion errua handia dela, haiengana hurbiltzen garenean esatea laguntzera goazela. Hau da, gu ez goaz laguntzera, gu goaz haien errealitatea kontatzera. Eta nik uste dut hor sortzen dugula askotan ilusio bat, ez dakit den, gure helburua den esatea, zure historia kontatzerin truke nik esango dizut lagundu egingo dizudala, baina faltsua da. Eta orduan, nik uste dut oso argiak izan behar garela guk ere, haiengana hurbiltzen garenean eta haien historiak kontatzen saiatzen garenean. Hau da, ni saiatuko naiz zure realitatea kontatzen, ez dakit balioko duen zuk bizi duzun egoera aldatzeko ala ez, saiatuko naiz, egingo dut nire ahalegin guztia, baina agian ez dut lortuko. Ze horrek esperantza faltsu bat sortzen du, eta ikusi dut baita Palestinan bizi izan nintzenean ere ikusi nuen hori, ez? Urteak eta urteak daramatzate haien egoera salatzen eta askotan ez du zertarako balio, eta horrek izugarrizko frustrazioa sortzen du baita kazetariekiko, eta hor guk ere nolabait autokritika bat ere egin beharko genuke. Osondo, Iñaki, zerbait gehitu nahi duzu? Bueno, era bat nator anerekin. Zoz egitzearren eta galdera horren arira nola egin daiteken, gai hau gehiago azaleratzeko edo gehiago hitz egiteko honi buruz, ez da galdera erraza. Niki, ekarriko nuke gero baitaren Malenek aipatu duen gauza bat, ez da? Hemen panorama hau, politika jakin batzuen ondorioa da, bulego batzuetan hartzen dianak, eta nik zakitzen puntu herritarrok
badazkagun bide politiko erabilita, badakagun gaitz hori, erabaki horian eragiteko. Baina, individu motivalean, malenek hartu du modura, badakak bordura bat. Bueno, hainbatek eputu duzu ere bai, gu privilegiatuak gera, munduaren txoko hontan jaio eta hazi izanagatik, eta, gu gizarte honetan edo, gure gizartea holako izatea, zerbaiten ondorio da munduan beste hainbat herrialdetan daukaten panorama lazgarriaren ondorio zuzena. Eta horrek nola ez, guri ere bai, konpromiso bat exigitzen digu, ardura bat exigitzen digu, haien jatorrizko herrialdetatik iesi datozen pertsonekiko, laguntza edo gutxien sarrera hori eskintzeko. Eta egin dezakegun gutxieneko gauza, ardura hori oinarri hartuta, bada jakitea. Behintzat, saiatzea informatzen eta ulertzen zer gertatzen ari den, zehar realitatea azkaten, jatorrizko herrialdetan, bidean zehar, gure etxeko atari horretan, eta hortik abiatuta, gero ekintzara pasa, dena delako moduan. Hori izango litzake, hausnarketa. Esker, Iñaki, denbora aldetik larri gabiltza, eta horregatik ez dut dena irakurriko, uste dut denok sarbidea daukazuela txatean, gobilatzen zaituztet aldarte elkarteko, Bilboko aldarte elkarteko gaizkak egiten duen hausnarketa irakurtzera, aipatzen du besteak beste migratzaileen, migraziorako erabakia hartzeko dauden arrazoien artean ez ditugula aipatu, eta beraiek eguneroko lanean aurkitzen direlako pertsona migrante edo asilo eskatzaile askorekin errefuxiatu direnak LGTBI arrazoiengatik, eta hori dela gero eta maizago ematen ari den realitate bat, eta aipatzen ditu ere bai, beste gauza batzuk oso interesgarriak. Irakurri ezazuen, mesedez, gaizka, aldarte elkartekoa Bilbokoa. Eta bukatzeko galdera bat, Iñigorentzat hemen txatean utzi dutena, Iñigo, hay una persona que ha dejado una pregunta y que quiere saber cómo os reciben el resto de barcos, la gente del mar, cuando llegáis a los puertos. Se refiere a otras tripulaciones, gente del mar local. ¿Cuál es la visión que se tiene sobre vosotros en esos puertos que dice que visto desde fuera no parecen muy amigables, pero le gustaría saber si hay muestras de rechazo, si agradecen vuestra labor, si hay poco solidaridad entre las gentes del mar? Gracias. Es Iker desde Argentina. Bueno, yo creo que la respuesta que tenemos de la gente del mar también es un reflejo de lo que hay en la sociedad, ¿no? Sí que, y puntualmente, pues bueno, desde el 2016, yo me acuerdo hablando con algunos pesqueros en el puerto de Mioni, nos comentaban que sí, que esta gente necesitaba ser asistida. Yo creo que sí que hay una sensibilidad mayor con respecto a lo que es el salvamento en el mar, pero que para qué iban aquellos, ¿no? Que para qué iban aquellos, y me sorprendió entonces, luego lo he comprendido más tarde, pero bueno, tampoco me voy a extender en eso, me sorprendió el comentario de que decía, no van a abrir nunca una mezquita en Quíos, ¿no? No van a abrir nunca una mezquita en esta isla. Entonces, bueno, en las islas yo sí que he percibido, sobre todo al principio, un espíritu solidario, porque son islas que están acostumbradas a recibir un flujo de personas, pero de la misma manera esas personas normalmente salen de la isla, es un proceso en tránsito. Este fenómeno que tenemos ahora de utilizar las islas como cárceles, pues está provocando esta situación de quiste social, ¿no? Con respecto a hombres de mar, pues por ejemplo en esta última misión, ¿no? Estábamos monitorizando uno de los botes porque no podíamos meter más gente en el barco y había un barco, estaba lleno de barcos de pesca. En el mar veíamos 5 o 6 barcos de pesca trabajando y de hecho uno estaba a escasos metros del bote que estábamos asistiendo. Le llamamos por radio para pedirle ayuda para que nos echase una mano. Dio media vuelta y se marchó. Entonces hay que entender también que los pescadores, la gente de mar, que se está ganando la vida todos los días, están viendo todos los días el flujo de estas personas y si se pararían a asistirlos diariamente, pues no podrían llevar el pan a sus casas.
Entonces, bueno, dentro de lo inhumano y lo duro que parece esto, pues también hay que tener una comprensión hacia esas personas, como comentaba antes también la compañera de Irún, ¿no? Esas personas que ven todos los días este fenómeno, pues bueno, a veces cuando esto afecta a tu día a día, a tu economía, pues también es importante comprender ese impacto en la sociedad de acogida. Eta denbora premiagatik ere, galdera eta erantzunen aukera hortan, pantailaren bekaldean daukazuen hortan, badago irati askoek egiten duen hausnarketa bat, mahaigaineratzen asilo eskaera prozesuak oso arantzatsuak eta luzeak dira, askotan jartzen da hor fokoa, ez? Jendeak asilo eskaera hori arrakastatua izan dadin eskubidea daukala, baina esaten du, behin asiloa lortuta, beste zurrunbilo bat hasten da. Ez dago aukerarik onartzen ez zaituen gizar batean bizitza berri bati ekiteko, lanik ez baduzu, etxe bizitzarik ez baduzu paperik, bai? Oso gai garrantzitsua ere kokatzen arazo honen guztiaren inguruan. Eta honekin ja joko dugu bukaerara. Ez dakit, pendiente daukagu, Clara Ponsatiri hitza ematea. Clara, no sé si has podido resolver los problemas que había con la conexión. Pues parece que no, Clara. En todo caso, te agradecemos mucho que lo hayas intentado y te mandamos un abrazo a Bruselas. Paradójicamente, seguramente estás haciendo la conexión desde el propio Parlamento y las conexiones son terroríficas de malas. Bueno, eta hori da, bukaerara joko dugu. Eskerrik asko benetan zuen parte hartzeagatik. Oso gustora egon naiz ni behintzat, pentsatzen zuek ere bai, gaiak emango luke askoz denbora eta ordu gehiago emateko, eta izango dugu aukera dudarik gabe. Eta aukera gehiago izango dugu, zoritxarrez, Europar instituzioek oraingoz arazoari ez diotelako heldu behar bezala, eta migrazio eta asilo itunerako proposamenak erakusten duenez, arazo batzuk martxa honetan iraunkor bilakatzeko arriskua daukate, ez? Nik bakarrik gehitu nahiko nuke, gu bitartean batzuk Europar Parlamentutik, beste batzuk eguneroko praktika sozialetik, arazoari eusten eta aurre egiten eta irtenbideak ematen jarraituko dugula, esan bezala, konpromesuz, salaketaren bidez, eta elkartasuna oinarri izan beharko lukeen bestelako migrazio politikak posible badirela eta esaten eta errepikatzen. Borondate politiko kontu bat da, eta azken finean eskatzen ari garena da Europak erantzutea bere fundazioan giza eskubideen zaintza eta bermea oinarri izan zuen eduki horri. Besterik ez dugu eskatzen. Beraz, eskerrik asko guztioi esan bezala, eutsi goiari,